Nik uste dut herri honek momentu honetan Kataluniak zabaldu dugun arrakala aprobetxatu egin behar duela, momentu historikoa aprobetxatu egin behar duela, eta momentu historikoa orain dela. Egia da agian ez gaudela behar beste mobilizatuta, baina uste dut alderdi politikoek ere Katalunian herritarren bultzada jaso zuten bezala, agian Euskal Herrian ere badaukagula nolabaiteko beharra herritarrak mobilizatzeko, herritarrekin pedagogia egiteko, herritarrei esateko hau dela unea eta elkarrekin bide hau egin genezakela. Eta nik hortan kokatzen dut ezberdintasun handi bat eta horregatik esaten nion Egibar jaunari eternitatea eta pazientzia historikoaren artean agian badagoela erdiko puntu bat non lanean hasi gaitezken oraintxe bertan, arrakala oraintxe dagoelako zapri bat. Kataluniak erakutsi du era demokratikoan egin duela hau. Beraz, herritarrak izan ditu honen guztiaren oinarrian, beraz, herritarrei egiten diet nik dei, momentu historiko hau gal ez dezagun eta etorri daitezen momentu historiko hau babestera, alderdiok bultzatzera eta alderdiok akordioak egitera behartzera ere.